Eberdion, gaur azalduko dugu zelan erabili egiten da Netpuzzle eta nola egin behar duzuen kontu bat zabaltzeko eta erabiltzen hasteko. Beno, lehenengo egin behar duzuena da Googleen edo nahi duzuen lekuan Netpuzzle sartu, hemen daukazu helbidea, eta sartu egiten bazarete olako pantalla bat agertuko zaizue. Pantalla honetan badago goi eskuman Long in, bertan klikatu eta agertuko zaizue hau. Bertan egonda zeuek irakasleak baldin bazarete hemendik sartu beharko zineten, ikasleak izan da hemendik sartuko zarete. Klikatu eta agertuko zaizue hau. Honetan Google gorrian agertuko zaizue. Ba, Google horretan zapalduko duzue eta agertuko zaizue pantaila hau. Pantalla honetan, hemen dago, zeuek hemen, zeuen izena hemen agertuko da, eta hemen dago Join Class izenekoa. Ba, bertan zapaldu beharko duzue, eta irakasleak emandako klabe bat, taldekoa, zeuen gelakoa, sartu beharko duzue hemen. Hemen idatzi egiten duzue dana dalakoa, bilatzeko esan eta agertuko zaizue zeuen klasea. Zeuen izena, zeuen klasea eta agindutako lanak zeintzuk diren. Adibidez, bideoa dago hor eskerita. Horrek esan nahi du, hemendik zapalduta, klik, bideoa martxan jarriko da, badakizu zelan jarri martxan, eta aurrera doan neurrian galdera batzuk egongo dira. Orduan, galdera horretara klikatu egiten duzu eta galdera horretara llegatzen denean, hemen eukiko duzu galdera eta azpian leku eukiko duzu zeuek erantzuna idazteko. Erantzuna idatzi eta gero hemen klikatu eta aukera eukiko duzu gordetzeko eta bideoan aurrera egiteko. Edo bestela, ulertzen ez baduzue ondo zer esan duen bideoan edo ez dakizue argi zein da honen erantzuna, ba egin alduzue atzera, eta atzera hasieratik ikusi izango duzue esandakoa, argi uki arte zein dan galdera den erantzuna. Eta jartzen duzue, bidali, eta horrela erantzun guztiak egingo dituzue online. Espero dut lagungarria izatea.